Ja, nola entzun gure txerriña? Ez dakit. Kaixo! Haupa! Maider. Joseba, primeran. Oso ondo. Claro, normal. Ja. Es que txarto, es que nik ezakit, Como J o... No. Vale, es que izena nik ezakit zelan, ez? Ja, nik ez da. 0. Es que super txarto. Zu? Es que es 0, es que ez du lertzen. Buah, 0. Es... Vale, momento. Eskerrik asko. Pasa maia. Eskerrik asko. Badakizu hitzen bat, bakar bat, zeinu hizkuntzan? Es que esango dut, bai. Joseba. J. Algo más que ese. Sí, J. O, S, S. S, Ah, mira. E, B, B. A. Qué fuerte. Heldu bezain laster ja ikasten, ez? Ba, bintzat nire izena nola dan. Ja gauza bat etxea emango etela. Ah! Esaten da hola, Nander. Saiatu zuk guri Vale, ulea gait. Perfecto. Ok. Ni ez, el flequillos, baina esango nuke más el tupés. A ver, hau dau edo holan, izen da edo? Dau, ondo, jarriko notzen holan. Esa es buena, lo pincho. Es buena. Perfecto. Hemendik aurrera, ni Maider naz, baina bebai, Maider. Maiderren izena cosecha propia, originalidad. Vale, perfecto. Estupendo. Vale. Eta gero, Me encanta. kaixo, Oh, vale. esaten da kaixo, horrela. Agur, vale, vale. Ai, ama. Zer moduz, zer moduz, ondo, vale. Zer moduz, vale, vale, vale. Vale. Zuk, nun. Donde? Ah, izetzen dira argiek. Claro. Ojo, Claro, es da, que bai, claro. Agonaz galdetzen ja betik, iaz lan entzungo duen timbra. Oin badakit. Aupa. Kaixo. Bai, karo, aurkezte izuet, beha zein hizkuntzako interpretea da, leheno, pixka zailtasunakin ibiliga gure artean hitzaiten, orduan, bueno, nik uste, komunikazioa behar bezalakoa izateko, hemendik aurrea, gu ere behar bezala ulertarazteko interpreteakin ningo dugu, ados? Perfecto. Ze espero neuen izeta interpretea, ze bestela jarraitu barra dago goiz osoa holan, ez goa senyora. Eta zure gestua? Interpretea hoain interprete bezala torrenian esango nuke anonimoa dela. Bere lana da komunikazio zubi hori gauzatzea eta izan ere momentu honetan hitz egiten ari dana nina izan der naiz, nina ez protagonista. Pertsona gorra da protagonista konbertsazioan orduen. Logika badeko, baina niri einate oso arrotza pertsona bat ez begiratzea hitz egiten dagoenan adibidez. Zure familiak ere badaki gormutuen hizkuntza, bai, ez? Bueno, lehenik eta ben argitu gormutu hitza ez da egokia. Jakin dut. Ez da egokia. Vale. Mutuak, azkenean, bueno, a ber, pertsona gorra dira, entzumen ez dutenak entzuten esango genuke. Eta mutua esan nahi duna da, ahotsik emititu helarazi ezin duna. Gorra azkenean entzumenera edo mugatzen da. Baina ahotsa badakat, ez dakat ahotskordetan inongo arazorik, eta euskera zeo gaztelera edo zein ahozko hizkuntzetan hitz egiteko inongo arazorik ez daka. Nik guain, zein hizkuntzako interpretea dagoenez, nire erosotasunerako, era naturalean atatze zai zein hizkuntzan hitz egitea. Bueno, nire kasuan, lauak, bai nire gurasoak eta bai nire neba ere,
gorra gara. Orduan etxian beti danin txikitatikan, karo gure hizkuntza zeinu hizkuntza izan da. Ikusite ze zailtasun deko guzen, dala zozer irakutsi beharko dozkuena eskola instituzioetan txikitatik. Azkenean, ez da kasualidadea ez ezagutzea pertsona gorrik, da, ez deko gula gaitasunik eureka sozializatzeko. Bueno, mira. Jo, bat izen da holan, eta ulertu eta hilain erragaitik zengo dela, gaur zuberan oso luzea, eta besta holan. Eta hori jabai ez dutela ulertu, gal begi handiek edo. Ze onda aurkeztu naizen, hola? Hola. Nau super galdute. Ez dut ulertzen ez eta eskerra dagoela, Joseba, berak bez duela ulertzen ez ez. Baserri biliko dire esate. Oain arte Zanderrekin erresa izan da, erresagoa, behintzat. Baina gero ja jende gehien artean asko zaio egitea. Barka, interprete igual behar dezue. Igual, Bai. Bai, eskerrak. Oain gu behar dugu interpretea. Nik ezakit gaurko egun ezelako izango zen, interprete barik, Entzule mundu hontan normal eruditza zait gorrak beraien artean elkartzea. Zuek, ja, txikitatik jaio zineten gorrak, o geroago istripuren bat, o zehozegatik? Nire kasuan jaiotzez, baina ni naiz entzulea den famili bateko gorra. Eta nire kasua adibidez guztiz desberdina da. Ni entzule jaio nintzen, zuek bezala entzuten nun, da gerora ju nintzen entzumena galtzen. Eta ja entzumena galdu ostean ikasi nun zein hizkuntza. Eta adibidez, realitateak guztiz desberdina, ez? Osa, niretzako izan zen nolabait esatearren bizi edo mundu aldaketa bat. Eta lehengo lagunikaz mantentzen dozu harremana? Bueno, pertsonan arabera, batzukin bai, eta beste batzukin ez, azkenean, saiakera edo, ez, barin badago, saiakera hori barin badago, bai, ez badago inungo saiakerarik ulertarazteko, eta aleginan ere baitan barin badago bakarrik, zaila bertatzen da, zaila eta neketsua, ze gu egokitzen geha beti, ez, eta batzutan ere eskertzekoa da, eta beharrezkoa da ere parean duzun pertsona hori egokitzea. Zienek imaginetan dut oin bihar geratzen azela gorra dibidez eta galtzea dekotezen laguntasun guztieko inarte, eta joingo jaten kristongo gorra, ez? Ez da justoa. Hori da ez, demagun ez dakit imaginatu ez, bapatean gaurtik biharrea, bapatean, gorra gelitza zatela, gaur behintzat zeinu minimo batzuk ikasituz eta zertxo bat behintzat ikasi ez. Gure izena esaten behintzat. Bueno, eta gero arte... Eta gero arte, egunon... Agur, aita ama... Aita ama, zelan zan? Hola? Ikusi hotzu. Ez, holan eta holan. Gure kasuan, ez? Entzudun bezala, esango nuke zorteduna gerala, entzun dezakegulako. Baina bai egin barko genuke zerbait gorrak direnen alde, behintzat hitz basiko batzuk ikastea.